Ikutuak onartu du, erabaki hartuta dagoela, gogorra izan zaiola onartzea, baina urten aurrekontuetan ez dagoela diru gehiago. Eta hala ere, ez ditu ate guztiak itxi. Oraindik ba, aukera izango balitz urte amaitu baino lehen diru gehiago pintzeko bat dudala barik ipiniko genukela, ezta, baina enuke nahi espektatiba faltzuak sortzea. Bitartean Lakuako atarian, lab sindikatuak elkarretaratzea egin du gogorazteko kontziliazio laguntza 142 murriztu dutela lau urteko epean, eta bereziki emakumeen kaltetan. Eta beti kritiko izan baldin bagara ere diru laguntza hauekin, ba hori, suposatzen dutenagatik, hau da, esparru pribatura, emakumea esparru pribatura itzultzeagatik, ba bueno, egia da, hau beste adar jotze bat dela, eta emakumea gainera ez, inolako diru laguntzarik gabe ustea dela. Bilboko ordezkaritza aurrean berriz, ELAK salatu du, Jaurlaritzaren politika soziala, PPek estatuan daraman berbera dela. Ez dago inolako problemarik, aurrekontuetan dirua bilatzeko, opor fiskalaren izuna ordaintzeko, 50 milioi euro horiek. Opariak enpresarioentzat, enpresarioen interesentzat, eta beste aldetik zigorrak behar dutenarentzat.